Euskal hiriek trinkoagoak izan behar dute etorkizuneko eredu gisa. Lehendakariak adierazi du hirigintza garapenak zentzuzkoagoa eta iraunkorragoa izan behar duela. Etxebizitzen, lantokien eta zerbitzuen arteko distantziak txikiagoak izan beharko liratekeela gaineratu du. Mundu aldakor honek gure hiriak antolatzeko eragina izango du. Bizimodu iraunkor bat ezarri behar dugu, gure hiriak eraberritzen, energia kontsumoa murrituz eta zentzuzko lurraren erabilera eginez. Eta Nueva York edota Tokio bezalako hirientzako balio duten irizpide hauek Euskadira ekarri behar ditugu. Hiru lurralde, baina herri bakarra gara. Eta ideia hau urbanismora eraman behar dugu Euskal hirian pentsatzen hasi. 400 adituk parte hartuko dute Gasteizko hirigintza iraunkorrari buruzko nazioarteko lehenengo topaketan.